Hemen ikusten duten bezala, hau da zona hori bat, 2,1 zona. Hau berak esan duen zona da, ez da? 1,2, bai, ez da? Bai. Hemen beste 0,2, 0,1, 0,3 zonaldeak. Egoliarra da bere zonaldean. Beste zonan, bizitante bat da. Hau da, egoliar txartel horrekin, egun osoan... Bai. Goxeko xiretan lanera, abertzer egin behar duten. Eta banatu behar bat ditxute dagoen periodiko, abertzer ditzen duten gero koxiekin. Epan nire etxera nio eta utzian koxie eta gero guenta genda itxi eta lanera, gero. Ez que nik uste da zela konzerasko ez tozuela pentsetan. Edo pentsatzen dira, gertatzen dara individualki ezin direla planifikatu, ez? Bakaitza... Dena da, gauza bat, astelenean dago bilera bat komertzianteekin hementxe ordu bat atartitan. Eta bilera horretan, zuzenean aurkeztuko da proposamena, bai komertziantei, bai euskalarikoei, eta haien eskaerak eta jaso egingo dira. Gero egia da, aztertuko direla, baina, hori, pixka bat igual denok oso jakina dakaun bezala. Egia da guzti honetan, nire interesak eta segurazki mutil honenak ezberdinak dira, eta gero azkenean oreka baten barruan egin beharko da arautu eta onartu, bai? Alegina behintzat hori izango da. Orduan, egia da, egoera berezi asko egon daitezkera eta dagoeneko ja atzera dira, hori gonbidapena bada, hori kontuan izango da, aztertuko da, eta erantzun bat emango zaizue.